Atsegin handiz aurkezten dugu, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza zaileko lanbide eziketako zailburu ordetzak garatutako proiektu hau. Proiektua aitzindaria da bere arloan, eta errealitate virtualeko simulagailu bat sortzen du, zehazki bioreaktore baten erabilera eta eragiketa bir sortzen duena. Ekimen honen helburua da, hezkuntza tresna aurreratu bat eskaintzea bioteknologiako ikasle eta profesionalei bioreaktoreak maneiatzen esperientzia eta ezagutza praktikoak eskuratzeko aukera emango diena. Benetako ekipoei lotutako arrisku eta kosturik gabe. Simulagailuak ingurunen erreal murgiltzaile bat eskaintzen du. Non erabiltzaileek bioreaktorearekin esterilizazio prozesua simula dezakaten. Proiektu hau jauzi bat da lanbide eziketan abanguardiako teknologia bioteknologiaren arloko aplikazio praktikoekin kombinatuz. Berrikuntza horren bitartez, Eusko Jaurlaritzak hezkuntza bikaintasunarekin eta etorkizunerako kualifikazio handiko profesionalak prestatzearekin duen konpromisoa berresten du. Proiektu honetan ondorengo ikastetxe eta enpresen artean garatu da. Ikastetxeak Zift Don Bosko Leitik koordinatzaile gisa Jon Eletxigarra. Zift San Jorge Leitik eduki arduradun gisa Mari Carmen de la Huerga. Zein Protik programatzaile gisa Gorka Sesma eta Urko Mendiguren. Arrobiatik modelatzaile gisa Peio Ureta eta Zurine Alvarez. Bestalde, ondorengo enpresen babesa eta laguntza jaso dugu. Biralgen, Istozel, Bibebiotech, Biotech Foods, Tab, grado fel, eta tek bio Bioerreaktorea gailu edo sistema bat da. Zeinak organismo bizidunak edo zelulak azteko eta mantentzeko giro kontrolatua ematen duena. Bereziki prozesu bioteknologiko etarako. Organismo horiek bakterioak, legamiak, ondoak, algak, animalia, edo landare zelulak izan ditzakete. Bioerreaktoreak produktu biologikoak ekoizteko erabiltzen dira alanola proteinak, antigorputzak, txertoak, biofarmakoak, bioerregaiak eta bioremediazioan. Bioerreaktoreak funtsezkoak dira bioteknologia industrialean eta medikoan, eta produktu biologikoak modu eraginkorrean eta kontrolean ekoiztea albidetzen dute. Bioprozesuak antzinarotik ezagutzen eta erabiltzen diren teknikek osatzen dute, erabiliena fermentazioa delarik. Garai bateko edukiontzi simpletatik gaur egungo bioerreaktore komplexu eta automatizatuetara igaro gera azken mendean. Honek prozesuaren kontrol gehiago eta sugurtasun hobea eskaintzen dizkigularik. Aldi berean, prozesuen eta bioerreaktoreen erabilera komplexutasuna ere igo egin dira. Proiektu honen bitartez bioerreaktore industrialen erabileraren inguruan ikasi nahi genuen. Ondoren ezagutza horrekin simulagailu bat sortu eta ikasleak trebatzeko ekipo hauen erabileraren inguruan. Helburu orokorgiza giza hauek ezarri genituen. Lehen simulatu behar den bioerreaktorearen ezaugarri nagusiak definitu. Bigarren bioerreaktore baten erabilera simulatu errealitate virtualean. Hirugarren hogeita bi, hogeita hiru urtean garaturiko simulatzailearekin integratu. Proiektuaren garapen egokirako zenbait ekintza burutu genituen. Alde batetik, lehenik bioerreaktoreen erabileraren inguruan ikasi genuen. Horretarako Don Boskon daukagun laborategiko bioerreaktorea eta San Jorgek erosiriko mini bioerreaktoreak erabili genituen. Behin, prozesuarekin oitzean, errealitate virtualean simula genitzazkeen prozesuak identifikatu genituen, eta prozesu hauetako bakoitza aurrera eramateko aukeraz aztertu ziren. Eta apa honetan, enpresen laguntza jaso genuen beraien iritziz prozesuetako zein zen intersgarriena adieraziz. Honela, sterilizein place, zip, bidezko esterilizazio prozesua simulatzea erabaki genuen. Ondoren, esterilizazio prozesu honen inguruko pausuak zehaztu genituen simulazioarekin hasia alizateko. Behin pausuak definiturik, bioerreaktorearen hiru modeloarekin jarri ginen. Hasiera batean modeloa utzetik sortzeko asmoa bagenuen ere, salgai zegoen irud bat identifikatu genuen beaketa sistematikoari esker. Honek denbora asko aurreztu digu proiektuan, bereziki modelatzaileei. Modeloa kalitate handikoa izateaz gain benetako bioerreaktore industrial batean oinarritzen da. Beraz, errealitatera alik eta gehien gerturatzea lortu dugu. Eskuineko irudian ikus dezakezute bioerreaktorearen modeloa. Irud modeloa egokia izanik ere zenbait moldaketa egin behar izan genizkion gure beharretara egokitzeko. Honez gain, erabiltzailearen interfazea, mi, diseinatu eta sortu, pausuak programatu eta kontrol animazioak sortu behar izan zituzten modelatzaile eta programatzaileek. Azkenik, aurreko urtean garaturiko gela garbietarako sarrera prozesuaren simulatzailearekin garatu benuen aurten eginikoa. Integrazio hau aurrera eramateko, bioerreaktorearen ereduan eginiko moldaketez gain, aurreko urteko laborategiaren planoa ere handitu behar izan dugu. Ondorengo irudietan ikusi ahal dituzue eginiko zenbait moldaketa. Hala nola, laborategiaren handitzea, bioerreaktorearen sondak eta kableak edo op, erregulaziorako boteiak gehitzea. Esan bezala, enpresen parte hartzea prozesuen aukeraketan eta validazioan izan zen. Honela, errealitatearen ahalik eta fidelena zen prozesua simulatuna izan dugu. Proiektuaren planteatu genuenean, ezarritako helburuak bete ditugu, eta urrengo urteetarako simulagarriak diren beste prozesu batzuk identifikatu dira. Proiektuak iraunduen bitartean oso erabilgarria izango zaigun ezagutza lortu dugu, eta ikasgelan txertatu alditugun bi simulatzaile topatu dira. Bestalde, benetako bioerreaktoreak oso garestiak izanik, eskoletan erabilia al izateko bioreaktor deituriko mini bioerreaktoreak topatu dira. Erreaktore hauek, irureun euroko kostua dute, eta handi batekin egin litezkeen oinarrizko prozesu berak egin daitezke. Esan bezala, bioreaktoreen eta bioprozesuen inguruko ezagutzan sakotzeko aukera eskaini digu proiektu honek. Ezagutza hau zabaltze aldera bi masterclass eskaini dira, guztira ordu eta erdikoa bakoitza. Klase hauetan amabi irakaslek parte hartu dute. Aurrerago simulagailua eta edukia Don Bosco eta San Jorge Eskoletako web horrian zintzilikatuko dugu irakasle guztien eskura gera dadin. Edo zein zalantza argitu edo informazio gehiago eskuratzeko, hauek dira gure harremanetarako datuak.